zortzi gazte horiek heltzen da, eta maleruski ez da lehen aldia, edo agindua, edo espainolatzeak ikatzen dela. Guk zendako hautetxe gisa, handik zendako hautetxe gisa hartu dutan gazte bat, pentsatzen dutanakotz, langerria den, norbaiten laguntzea da egiten dena assistance à personne en danger. Non assistance da delitu bat. Eta gazte horiek, beren ideia politikoen gatik, maleruski, torturatzen dituzte, hauen lagunak torturatuak izan dira, eta preso sartiak urte luze bat zuendako. Hori dakiten dugula, hauek eskapatu dira, baina ez dute beren guriari deuze errepuxatzeko. Ez dute deuze errepuxatzeko gazteok, maitagarria dira, etxelokan ditugu, xantza okan dugu gazte horien ezagutzeko, familien ezagutzeko xantza okan dugu, gure gazte maitagarri batzu dira, dinamikak, nahi dute beren geroa, beren eskotan hartu, guk gazte horiek hori dugu galde egiten gazter. Galiten dugu beren geroa dezaten eskutan, sozialki, ekonomikoki, politikoki. Hori egiten baina dute gazte batzuk, ezkertiara direlakotz eta abertzaleak direlakotz, preso sartia dira eta lehenik torturatiak. Hori ez dugu onartzen da, hori ez da posible gauza horiek eta ustia pasatzeak. Beraz, egia da, landierian dira eta gure etxetan behar ditugu hartu. Ez gira, ez Tunisian, ez Algerian. Frantzian eta Espainian dira. Eta isilik egon behar dugu. Ze bake nahi dugu. Isilik egon behar den bake bat behar dute dugu. Bakarrik, ideien gatik, oin beste urte, 12 urte. 12 urte. Hiltzen dela norbait ez da 12 urte hartzen. Baina politikoki pentsatzen baldin bada ezker eta abertzale 12 urte edo berdin gehiago hartzen dira. Eta ikusi behar da ere, ze moldetan hartu dituzten gazte horiek gure etxetan ziren, publikoki atean nahi dute kanporat, joan dira Galazirat, oinez, joan dira Baionarat, beren apartamendua zutelakotz Baionan publikoki edanek bizibat bat zutelakotz, arropen hartzeak, zerkak gutiago iteko, eta hartzen dituzte otote diotxi, parkinian edo bide bazterian, ebasten dituzte gure gazteak. Ebasten, oidakin napin hartzen dituzte eta ere maiten dituzte, eta ne hor ez dituzte abisatzen, artean dituztela. Gure sustengua bagida hainitz, ni ez niz bakarra. Hemen bagida batzu, beste hainitzek nahi zituzten bere betxean. Bagida berreon eta zonbait kasik 300 hautetxi sustengua ekarri dugunak. Eta ekartzen dugunak, atzo hoino, gutun batzu sartu dira, zerrenda osoak, herri batzutakoak, hautetxiak, prez direnak eta nahi dutenak gazte horiek babestu. Horrek uste duzie ez da ez frantxez edo espanol edo nazionalitatea nungoa den ez. Eskual dira, eskual errikoak dira gazte hauek guziak eta guk babestu ditugu eskual erriko gazteak bai dira. Eta funtsien, gazte hortaz mintzatzeko eta gure sendimendua erraiteko, gazte hor ikusi dituztenak izkuran, horiek ilan pasa dituztenak egun batzuk ikusi dute, nolako dinamika duten, ze antolakuntza duten, zenbat haste bat osoa dena beren gain hartu dute, dinamikoak eta zinez merezidu hori agertziak, zuen nintxan pasatu den. Hor, nahi nuke ere, goletxi, izpurako hauzapesa, zenta egia, onartu duela, konfientzia duela akere gazte horiek, babestuz, bere herrian hartuz, erranez, bai, nik babesten ditut. Hala, nahi nukena erran, nahi induela guk hautetxiek gazte horien eta gurasoen edo familiakoen edo lagunen sofrimendua puska bat arindu. Maleruski, egon pare batez bakarrik egin dugu. Baina ez dugu etxiko segituko ditugu, gurekin besteak diren diretak ere, eta nahi gindukena da bakea bai, baina lagundu bakeari buz joaiten, baina uholde bat sortu laguntza ekarriko duen uholde bat. Hemen behar dugu jende hainitz, bosteun etxe idekiko ditugu gazte hauen eta balesteko. Hala, hori ekan nahi duen. Labur eginen duten, dena egana izan baita. Hortian, izpurako itxialdiaren ondotik, nik deliberatu dut bi gaztena
aterpetzea. Ebe gazte horiek hartzen baitzute eskuetan, erran duen bezala beren etorkizuna, beren gerua, eta meheximendu dute, gauza agarroa da. Nihondik ez dira terroristak. Egin nuke gehiago gazte balitz berak bezalakoak, zinez. Hara, mamuruski ez dugu lortu gure babesa, zenta, hara, hiru egune murian, 8 jadanik 6 harrapatiak izan dira. Eta erran dien bezala, nola harrapatiak izan dira. Nik xantza ukan dut, beren ezagutzeko, xantza ukan dut, Aitziber eta Beñat aterpetzeko nire etxean, eta etxetik atera orduko ez dute 2 kilometrerik egin, eta harrapatiak izan dira, oto batian sartiak, ne hore ohartu gabe, lekukotasunik ez dugu. Etxean bizi ziren, ez niz abisatia izan. Askatasunek daut egan nun ziren, hara, etxean ez baitira sartu. Uste dut ez girela konturatu zer tresnaren kontra abiatu ginen. Itzeman dugu beren familiek, okupatuko ginera beretaz, gure haurrak balire bezala. Gure haurretaz bezala. Bai egin dugu biegunez. Eta hartu gauzki guzti. Eta badakigu, denek badakigu. Sekretuan imanak izanen direla. Bostegunez, erran nahi du bostegunez, zer nahi jasanen dutela. Nehok jakin gabe. Eta hori behar da iraun. Baditugu lekukotasunak, horiek irakurtu eta irakurkitzue. Ez duzue gero ongi lo eginen, segur. Eta enuke nahi, jakin nire seme edo nire alaba, horako egoeran dela. Eta pentsatzen dut, gazte horien familiek eta gazte horiek. Eta hori zendako, gutxik erranduen bezala, abertzale eta ezkerrekoak bait direlakotz, bakarrik. Eta ez dut uste Europa mailan euroagindua hortako egina zela. Europa guziak jakin behar du nola pasatzen diren gauzak eskualegian. Eta aipatzen delaik bereziki eskualegia bake prozesu batean sartzea. Horidea bake prozesu batean sartzea. Gazten atxilotzea, abertzaleak direlakotz. Hori ez dugu usten ahal egitea. Eta hortako segituko dut, behar bada gazte batzuin aterpetzen, edo beste zerbaiten egiten ez dakito ono nola, baina segitu behar dugu denek, eta ez dugu barkatu behar. Ez dira utzi behar, horako gauzak egitea. Usiko dugu ono behoizean, frantses eta espanol poliziak, lasaiki ibiltzen dutela bortizkeria eskualdun abertzaleen kontra. Hala, eta hori ez dugu usten.